etorri zinen momentun, osasunez momentu hortan txarto zen guzela. Bai, nengoen bilturrekin jodidos. Osea, egin zidaten Opus Deieko klinikan. Vale. Eta eskaini zidaten bakuntzara joan aurretik itzitea kapellanakin. Hostia! Bai. Flako que ziala gero, zu lo que eres, zara gordofoba. Igual pitxu, dela como... Pitxu, txikiago. Beste bin puto, no mu Sí, contraste la de la gordofobia. Kritika hoi gu gau. Maria Pombok dauke. Ah! A ber, aspaldixon oso modan ipini da kantak eitxi euskera, zerderaz, pixkat naztaute. Ze iritze eukezu honen ingurun? Kostaintzik como esfortzu pila bat egitea kanta bat euskara utxean. Eta saiatzen naiz, ez dut uste ere euskainolaren afera hori, berdin hitz egin daitekenik arnasgune batekoa izan da, edo barazo ingo izan da. Ze ona amonaren intro hau. Ze ona. Ez que dauka paliko. Beñatiko! Baina ze bat dauzka. Egin ditu 97. Ostras! Nire amatxi musikaria zen, nire amatxi bai. viola jotzen zuen. Bera eta bere arreba izan ziren, Orfeonan egon ziren las primeras jambas. Bale, Ostras! oza, zuko dolindaro iezu musikean asunto hau. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. La eusko derrota euske na. Me encanta euskainol. Niri igual ez zaita inbeste gustatzen kantatzen duena. Ez, eske plantoi eman zigun eta oraindik nago minduta. Bueno, listo, pasaukoaku. Pasaukoaku, bai, Pasaukoaku. sin más. Datozen atal guztixetan ez gazartuko Euskal Herriko printxezarekin. Baina, Bueno, tranquil. beste atal bat, hementxe gaude beste aste bete. Edarto txuga egiz esan, ni neu ja na udieltzeko desietan, ni neu ja na desietan bikinixe jazteko eta plaire juteko, eta mutu da. Nungo plaire. Zu Donostira joaten zara? Bai, Donostire bai. Donostire juten bana guztetate ondarreta. Ondarreta, Bai. Vale. Ja, hori izaten da, ez? Euskal giro gehien daukana. Bueno, zurriela bai, ez? Boi, sakana erdi dago hor, bai, egia da. Ah, bai. Ondarreta, bai, Bueno, Tim Ondarreta. saturarana jutena, Bai, oso lekitxora, ondo. karraspixora, ez dakit. Danetan. Marabila, ia aurten kolore apur bat hartzen dugun, ze banago kolore faltan, eh? Ez dauko guain kolore eskasa. Bueno, nik daukaz baino lautono gehixan. Asi, bueno, lau, ez pasa, eh? Lau, Ez, honek dauzkanik baino, 70 zentimetro gehiago, lautono gehiago, autonomo, fly. Kari, gauza bat, horaz txistiaz, txiste gehixa india. Ze, de repente putonomu, ja nire Nork aseko jente. erabiltzen du putonomo. Aurreko baten pertsona batek esazten, ez dakizein gizton putonomu da. Gaina, gonbidatu bat gaitxik. Tani, en plan, a ber, relaja pezoik, ze hori guk esandako gauza bada, eta, a ber, tranquil. Bueno, apropiazioa egon daiteke Baina hor, eh? gonbidatuko itxaue gaina, tio. Guk eskubideak eta deretxoak eskaintzen dizkizuegu hemen esandako edo zer kopiatu alizateko. Gauzatxo bat esango zuet, ez teuko bezer putonomoen kontra, eh? Osea... Bueno, eske ni naiz hoien parte. Ez nahi dut, ni naiz haien ahotsa, ni naiz haien ordezkaritza, vale? Sin más, haupa putonomuk. Bueno, total, kamaratzen... Zuko dakizu Googleen nire izena bilatuta Aitzibergrados jarrita, jartzen duela Aitzibergrados altura. Altura, bai. Baten batek bilatu du hori, eh? Bai. Bueno, zalantzari balego, bat 52, bale? 52, oza, zu baino... 18 zentimetro geisha daukaz? Ja, como te calientas, como te calientas. Ez, baina raro itxatea, 18. Justo 18. Ez dakit, ba? Zenbat Bai. neurtzen duzuzuk, 70? Pues igual bai, zein da arazoa, exactamente. Ez ebes. Sin Listo, más. vale. Sin más, putonomu, konfirmeto gure. Zerbait neukan esateko, bai, Zer? bai. Aldarrikapena ez, baina keja bat. Nago kokoteraino TikToken, Bai, bakiz esan bizun. TikTokeko cosas que me delatan como vasca. Ez ziot. Bueno, azte oso daroiku kritiketan. Zuzara espainola bat, eta behar duzu nolabait ez validazio bat jasotzeko zerbait egin behar. A ber, gauzat zango zuet. Eta ez dutu, bizara Madrilen 10 urte zenituenetik, ez duzu euskeraz sekula hitz egin. Ez dakizu euskeraz, dakin nik txino hobeto zuk euskeraz baino, ez tozu erabili zure bizitzan zorixonak berbi, eta azten da esaten. Ai, bai, mítico, le dices zorionak, mítico. Yo nunca digo almuerzo, amaitetako. Atxe barik. Total. Joder, kari. Neri benetan kriston lotxe ematen dit. Nola da posible jende honek guztiak eta jende asko izan da, tren dago egin duena. Pilo bat, bueno, gero lumak iban euskerazko berzinoi lumana oso ondo. Guai, euskalduna bazara, Euskaldun bat esaten, zentzua agur esaten da bera. dauka Karo. trend hori egitea.
Iban Garziak ere egin du. Bueno, Iban euskaraz bizi da ere, bai. Iban euskaldune da, Luma euskaldune da, bale, ez tinotzute zer, baina, tio, espaz euskaraz bizi kaina, eske, igerri txakuen asako. Zein zan guk ikusi genunen irigrazia gehiago? Lucia de la Puerta. Bueno, eske Beste vaya Islanda, Lucia de la Puerta eta besti. Beste ez dakiz landan. Joder, bai, nola da, tipa hau. Ez hautzot baina ez dakita izena. Txutxeden da batean lan egiten zuena. Bueno, eta komentau ala Sara Baceiredok. Belen. Komentau ala Sara Baceiredok. Kari, Es que, ¿quién? Ez lan zan? Yo hago gau pasa, yo no... Gau pasa? Horrek ez dakiz zer den garagardo bat ere. Sara Baceiredok. Ez daki, koño. Bueno, sin más, o sea, ez dakit zei txikpinean... Sara Baceiredok parrandan edaten ditu profis batidoak, te lo digo yo. Bai, da gero igual jatu etxu lentejak. Baina horren kontra ez dugu ez zer, Sin más, bintxantzate, ez dakit zeitzi de repente afana euskeriaz, sekulo ez da benin eukin. Baina rabia ematen ditio, guayismo hori de repente... Baina zeba de repente. Bueno, euskalduna izatearen pin hori ez, Espainian ere, ba... Baina nahi dabe, sentidu, zen inostotzi eta afana eukie. Osea, inostotzi eta afana ikusi, ez euskeriaz, ez kulturiaz. Ez, baina, bueno, gainerakoen gandik desberdinagoak bai egiten ditu, tarteka, ba, euskarazko hitz batuk sartzea, esatea agur, esango didazuzuk horrek guaietik ze daukan. Sin más, ez dut ulertzen. Ze gehiago, zelan asti, male? Asti super ondo egiz esan, oso ondo. Bai, egin duzu. Ba, destaketako holan, ez ebes, nire asti nahiko bardintzu izen da, baina bai egona nahiko kantzaute. Kosta bate astion, gimnasiora juti pilo bat. Kostetate orokorrin, baina astion egona energisa oso gitxas, pasetatzu. Bai, klaro, baina hori da udaberria da. Bai. Ez que horreko baten igendun entrenamentu barri bat bihotzeketa nik. Udaberri trompetaria, barkatu eski Udaberri trompetaria. Gureko harriako Jone Maguregi. Benetan zabizen egondaku, atala dukezu Spotify. Sagardoten izen egozana bai? Jone Maguregi, zenarekin beti doa esaldia osori. Jone Maguregi! Atala daukazu Spotify. Hemen egon zan gonbidatu, atala daukazu Spotify. Literal, oza da, hiru esaldi bata. Eta berak ipinizkun entreno bat, hostia gorra. Potenti? Emom, deitzen da entreno. Emom. Eta, wow! Kriston gogorra izan orduan hori, agerona pixkatolan robotizaute. Tiesa. Bai, bueno. Na prest, zure doinua dantzan eitxeko. Azbali ez dugula parrandan eskatzen, Bai, bueno, sagardotegi xen eskatu ikendun. Bai, hau ere nahiko apropiazio kulturala izan da, gure entzule askok egiten dute parrandan, Bueno, eta gimnasi xuntze egiten duzu. Bueno, ba hori, alde batetik Jonek entreno batzuk ipiniz eskuz, aurrekoku oso gogorra izan, eta geroztik egiz izan nahiko pasando ibilina. Osa, berez toketaten gauza bat, baina toketak, zelako gogorra bezuk. Entrenetoz bezuk. Onirik gehien kostatzeiana besoa da, meziot bezukin. Bai, eguneko unola. Dardarkatu. Latigazu pastate hemen? Hori ez, baina. Inoz pasabatzu latigazu? Niri pasatzai klak egiten didala. Eta hemen ez duzu igerten baron nolan? Ez dut igartzen. Justo, ez. Ostra, gonitzen Jone espliketan, Jone, ez daize pastaten, baina hola nahitxotenin aguariketi, mitiko aguariketi, sentitzota hemen barrun sosek itxostela honan. Eta esazten, edo igual beste modu bat topatu behar duzu. Esazten, bajatu pixu. Da zenotzen, kari minimum da. 6 kilo! Literal, kari minimum da. Zebat jasotzen duzu? Ez dakit. Nik gutxi, oso gutxi, baina ez dakit, oza, bakotxin minimuena. Bueno, besito hauekin zen nahi duzu, Eba. Oiane da 120 kilo jasotzen dituena, de repente. Literal. Zebat jasotzen duzu zuko, Oiane? Ja, ez doa la gimnasiora, crossfit egiten du, Oianek. Baina, de repente, bidali zigun bideo bat. Ja, kompeti. Traktore baten gurpil bat mugitzen. Hori izan zen, orain dela bi urte. Gainera, imaginatu, orain mugitzen du kamioi osoa. Traktore hartzen du horrela. Hori, bideorako. Vale. Justo egun horretan. Bueno, sin más, orokorrin, eske nire bezutako inderra, benetan, horregun indatan eman konklusin gehi dauketela txitsa baten inderra bezutan. Jo, nik ez daukat indarri, baina gero kriston bolak dauzkat. Bai, aberria. Eta bai. Bai, no? Ianik. Bai. Keba baina ez du. Ai, no, Kari. Tia! Ai, no, Kari. Vale. Ez babila. Tu bajan eitxot? Bai, bai. Jan zen Betu, eitxot ni ba? aste honetan hasi naiz porritxak jaten. Porritxo, Jesus, bizitza erdi aroiet. Ja, baina eske neri abena ez aizekula gustatu. Baina guai dauela, gozudala. Ai, Kari, zepolita. Eskua helduta. Guztea datzu. Zer, Abeni, porritxa, bueno, orain bai jaten dut. Kaka ondo egiteko batez ere jaten dut.
Ja, eske, no sé, nik kaka sinoztu duki arazoik. Bueno, eske nik bai, badakizu. Ja, bai. Idorreria. Baina ondino jarraitzazu kakaz txartu. Porritxari esker, ba, noa komunera gehiago. Bakizu, aspaldi lagun hartin zeuela oitxura bat galdetzeko lehenengo zelan da gero ta kaka zelan? Bai. Bai. Osa, tipo kaka eta ondo. Bueno, nire lehenengo zelanak dependitzen du bigarren zelanaz. Osea, esan nahi dut. Ja. Ondo nago Ja. kaka ondo egiten badut. Tripetatik gaizkin banago. Baina ondo za? Duela 4 egun ez duela kaka egiten, baina... Benetan? Bi. A ber. Bueno, itxi jasu, ez dugu asko. Bai. Bueno, sin más. Ja. Ya está. Nik uste nire kakek eta nire zera honek denbora gehiegi hartzen duela gure saio honetan. Behin zelako, esan eban nahi amako itxaue, gurainoa etxe bestek dan entzuten da bela. Gurainoa etxuk, esaskun eskak ostras. Itxo zu, erbakai buruz da. Aspaldi, aspaldi. Da hori zaskunetik ja arnasa pixkat hartu gendun ze, eske egixe da. Bai, eskatologiku danak, benetan zabiz, lehenengo denbora aldixe, ez entzun. Ez entzun. Ez entzun. Bueno. Vale, entzularen galdera. Aste honetan, beste duki sortzaile badukegu, Alex Etxegibel. Guazen ikustera. Kaixo neskak, bueno, Alex Etxegibel naiz, eta hona hemen nire galdera. Prest, potente natorreta. Azteko, ea maniaren bat daukazuten dutxatzerako momentuan. Ontxe dutxatu naiz eta hortaz gogoratu naiz. Eta hala baldin bat da, bestalde, ea zein dan zuen abestirik gustokoena dutxatzerako momentuan abesteko. Hor usten dizuet, eta zango zazue. Muxu, aio! Eskerrik Aupa, asko. Alex edo Alex? Alex, esan Alex, niri Alex gustatzen zaite. Alex, bai, gustate Alex. Ai, Alex. Aupa, Alex. Muxu bat. Gero erantzungo gu, gonbidatuaz bata, eta hori naitzi... Egiturarekin. Xirrituko dugu. Fresko dator gurera beste behin rotxapeatik gure buru handi favoritoa. Orain urte bete diska kaleratu zuela eta guk oraindik ipurditik sartzen dugu beti lehen aldiz entzungo bagenu bezala. Osasun kontu ez zer moduz dagoen jakiteko eta batez ere egunean kaka zenbat aldiz egiten duen galdetzeko eta bere horoskopoaren zeinua zein den deskubritzeko ekarri nahi izan dugu. Bezetako mamarratxeora etorri zaigu, Beñat Rodrigo Kiliki! Kasualidadea kakarena. Bai, Ja. justo parece que me estaba cagando. Bai, da gulen, horri buruz. Bai, eta justo sarreran... Sarreran horri buruz. Es que hace baito soman kamuna, cagar, y así. Ja, baina, baina, ostras. Osea, guk ez dugu ekartzen ona idazle bat eta... Kakai buruz galdetu de repente. Sarreran. Ja, bueno, igual idazleak dauka liburu bat. Kakai buruz. Ez. Izan daiteke. Sabes. Eta dena dago harremanduta, kaka egitean Kaka behar dugu zelan papera, gauezan. liburua ere da papera. Ai, ostra, egixe. Claro. Bueno, total. Vale. Bueno, basiko kakai buruz, gero hainoak bronki bat adozku. Bueno, bronki ez, baina ez adozku eskatologikak ez garela. Ez que sarreran ere kakazari. Bai, horregaitxik Bueno, ezagut. Listo, kakagur, kakaia chill, listo. chill. Beñatito, eguneraketa, etorri zinen ona bere gara isen, Bai, bere urte zelan bat. za? Ongi. Osea, eguneratu miga. Pues de puta madre, egia san. Oso Bai, gozau, bai. Ez que akortan againa, etorri zinen momentun, osasunez momentu hortan txarto zen guzela. Bai, nengoen giltzurrekin jodidos. Mhm, Baina ja intziaten ebakuntza urriaren 6an. mhm. Bale? Eta ja nago normal, eta hori da increíble. Oso ondo. Sabes, bai. Oso ondo, pozten gara, egon zinen hor gainera, ebakuntza edo trasplante baten esperoan, eta bide hori guztia edo itxaronaldi hori izaten da nahiko jodidoa, ez? Porque ezin zara kanpora joan, egon bazara como lotuta. Nio de nintzen kanpora. Bai, Ja. Sabes, te gainera ez dara... Ez que igual duzute igual ez da super ansioso egotea itxoiten edo ez joatea Ja. zarautzera egun bat, egun pasan. bueno, zara. Hombre, horra alza jun, ez? Jo, baina lanera baldin manoa ere madrilera, Ja. ez que ez ziaten hainbeste egiten, sabes? Mhm. Ditu ziaten pare bat aldiz de reserva eta orduan como, ni ez zen como ez dira inaltuak posibilidad de que me llamen en Madrid, sabes? Ja. Yo qué sé. Mucho, oza, kasualidad handia Bai. izan behar da, de repente ni Madriara joan eta trasplante bat Gero ez ziaten inoiz esan, egon behar nintzela Nafarroatik ez deusez. Vale. Mhm. Gainera, gero egin zidatenean, ditu zidaten ikande batean, eta erakuntza izan zen astelenean goizeko 8 o 7. Zer iso? Osea, que berez, nik uste halko nuela Madrien egon erratea eta bueltatu adibidez, Claro. sabes? Vale, vale, Bai, bai. Eta zelako izan da prozesu bera, mentalki eta fizikoki? Ebakuntza aurretik ondoren. Bueno, aurretik eta ondoren. Pues aurretik, mierdon, baina bastante ongi eraman nuen, Como mentalki,
espabilatu ninduen, nola bai, bait. Sabes, como, joder, galduzu osasuna, darmazu 2 urte barrabiak ukitzen, sabes, ez duzu galdu karrera. Ja, jarri Osea, pilak apur bat. Ba, jarri Bai. nuen nire tokian bastante, sabes? De hecho, como gazintzen musika egiten, berri, no sé qué, atren nuen EPA, tal. Eta ja ondoren, pues, de puta madre, sabes? Ja. Como, ere, gazte izan da nik uste, fizikoki berreskuratzen zalera bastante azkar, eta ere, eske, como gozo de subidoi batekin que te cagas, sabes? Orduan, Igerte atzu, Tipo, Bai. beste vibra bat transmito zuen. si errantzian nire neskak, rollo, recién salido de la UCI, errantzian zi, daukazu orpegi hobea, eta zaude todo jodido oraindik, sabes? Baina bai, eske da super motivantea, Ja, sabes? total. En plan, hartu nuen, etxo minerako eman ziaten soilik paracetamola eta kitxo, sabes? Toma. Minik Osea, zuk sekular duzun pastillarik lasaiena, Hori paracetamola. da, bai, literalki. Perfecto, maravilla. Ze ondo! Eta, bueno, Bai. gaina disko barrixe, De hecho, disko berria, Bai, hori hiltze buruz bat, doi, nik jakin izan nuen, osea, entzun nuen bastantetan hiltze bat, baina Limbon elkarrizketatu zintugunean, ni ordura arte ez nintzen konturatu diskan eriotzaz. Porque, bueno, pues, Ja. osea, entzuten duzu, baina, pues, igual ez zara jarri Sí. hainbeste entzuten. Igual urten da hobe ondoren. Ondoren. No, como hori da. jakinda. Bai. Ja. Bai, eskere lehendik esatea, azteko erraten zian pixkat, grima, Bai. Vale. asko gustatzen zaizkigu superazio historia. Ah, ja. Bai. Eta superazio historiak inoiz ez dira superazio historiak, sabes? Dira Horrela como, pues, saltzea, raro. Bai, eta gero egunekoan da, sin más, supervivencia, no sé cómo decirte, Bai. ¿sabes? En plan... Eta gero ere zen zerbait taktiko rollo, joder. Operatzen nautenean, kantzelatu beharko ditut boloak. Claro. Ordun, anuntzaten badut hori, eta ere, que estaba jodido los riñones, dauka impacto gehiago, eta hola, heldu daiteke jende gehiagora. Marketing estrategia. Eta heltzen da Totalmente. mezu de egin zaitez organo emaile. Vale. ¿Sabes? Zen como, osea, impacto gehiago badu, izan dezake, pues, Vale. ¿sabes? Izan daiteke hobea, ¿sabes? Nola egin gaitezke organo emaile? Ze uste dut informazio hau, zuk badakizu? Ez dakizu? Osea, antza denez egin daiteke, eske gero, jarri nuen, eta tipa bat egin zuen artikulu bat notiziasen, eta erraten zuen, muy fiera. Ta, no sé, begiratu interneten. Baina, Vale, adibidez, begiratu interneten. Gero bai egia dela hitzen zarenean galdetzen dizute, ¿sabes? Bueno, zuri ez, obvio. Baina, como zure gurasoi galdetzen dizute, ¿sabes? baina O zure adibidez, ondoko jendeari. zuk bibazu, eslan funtzionetan dago, oza, zuri adibidez esan nahi zuen, tipo, bale, zutzako organo bat topau bigu, denpora X bigu, edo genti bida, edo zelan itxen dabe, topauen bidabe? Nirea? Bai. Pues erraten dizute, ja zaude lista esperan, eta ja dituko zaitugu. Osea, Osea, zurea da topetan hemen hildako bat? baten giltzurruna. Bai. Vale. Hau uste nuen noski. bizirik dagoen baten giltzurruna zela. Alda, Izan daitekela, Alda no? antza denez, baina egin behar da burokrazia bastante, eta gero ere, como... Osea, lista esperak ez dira lista bat rollo lehenengoa, bigarrena, hirugarrena. Vale. En plan, doa portentaietan, ez? Adibidez, zure giltzurruna niretzat doa ongi 180 Vale. batean, eta zuretzat 70. Pues agian nire aitak, kriston bihotzen ez eskintzen dit, baina ez Ja. da izanen topatuko duan onena. Vale. Osea, ni nahi nuen, pues, gehiago, osea, nahiago dut pizkat gehiago itxoin, Bai. eta irauten dizkit, 20 urte, eta basatzen naiz mogia ontatik soilik bitan bizitzan, Vale. sabes? Ja. Como... Osa, derrigor barriro, einen biko zu trasplanti hori badakizu baietz. Bai, osea, ez dira betirako, Mm. sabes? En plan, iraun dezake, pues, 20 urte, jo que se. Bueno, lehenengo revisioan elkartu nintzen, nire itatxi eta matxiren koroko bi tipokin, eta tipoa zegoen trasplantauta, zeraman 35 urte, Ostia. olako zerbait. Ostra, guau, Baina hori, bastante. gero ere, 5 urtetan, se puede ir a la mierda, bueno. Osea, baina pare bat aldiz, hau eta beste bat, fijo pasako naizela. Vale. Eta pasau batzun burutik momenton baten, bale, operazio itxarta urtengo da, o imaginau ez toztiela topetan, o imaginau literal beste barrixora noila. Bai, obvio, baina ber, ematen zian askoz beldura asko, bizitza osoa pasatzea horrela, Ja. como hiltzea baino. Gero ere, eman zian, como paranoia asko, ze, karo, egin zenten publikotik, obvio, baina, movida hauek bideratzen dituzte al privau, Nafarroan. Osea, egin zidaten Opus Deieko klinikan. Vale. Eta eskaini zidaten, bakuntzara joan aurretik, hitz egitea kapellanakin. Ostia! Bai, eta ni en plan, sí, hombre, a la extrema unción a tu puta madre, Hostia! ¿sabes? En plan, Zetako, ez dut ulertzen.
da Opus Deiaren. Ja, bai, hospital. bale, ja. Osea, da sekta eta religioso bat txunga, osea, Ja, baina, da beste movida bat. niri adibidez Opuseko ospitalan egin zidaten kolonoskopia bat, Ah, eta niri ez zidan inor galdetu. igual etatzen da apesta santificada. Ez que, claro. Claro, ez, baina... Ostras. Gero plantetan bai datorrela egunero zurekin hitz egitera, no seke. Vale. Bai. Hori erdiongi ikusten nuen, Rollo, jo que se, baldin bazara itxun bat, ola soltero, ontez daukazu inor bizitatzen zaituna. pues, Vale. Kompainia. Gauza bat, ateu basa estotzu eitzen trasplanti? Bai, baina ere, eskatzen dizut ere sinatzeko, baimentzen dituzula Jainkoaren hitza. Evangelixu. bautismoa, no? Bautismoa. Nola da, onartzen dituzula transfusioak. Vale. Hori da muy de secta rara. Claro, claro. Claro, hori testigos Jehovak de abiezin Jehová dau. eta hori, bai. Claro. No sé. Hostia, ze curioso, eh? A ver, es Wow. que, o sea, Opus Deia da beste erraitate bat, sabes? Han bizien jendea bizia zuta biok bizitaren erraitate batean, Ja. sabes? Ja, total. Ostras. Da otra puta movida. Eta momentu hortan, zer peipin izen duen, oza, berba izen duen, beraz, oez? Bai, datorrela. Ni momentuan ez, gero, goizetan hitz egiten berarekin, Eta? En plan, pues, balike, hitz egiten duen de la vida, pues, ta lana, ta... Eta zeitz egiten da Ta ni bizien kapellan batekin. txantrean, ta pues nire txapean, ta zidazunen, ni musikaria, ah, sí. Tigan zen eta rentzian, suerte con tus andanzas musicales. Eta ni, pues, suerte con las tuyas espirituales. Ze divertigarria. Es que zen palikia, literal, ¿sabes? Ostrana. Bai, bai. Wow. Yo que sé, zegoen guapo, niri, es que usan zezki Pokémonak taola, ¿sabes? Pokémonak. Bai, ni jende celebre denari, pues, ematen diot ahí, a ver qué pasa. ¿Sabes? En plan... Akordatzen zara nik Limbon deitu nizula Snorlax ez, Snorlax da, bal, Carlos. Zuri esan izun... Ez dakitxaz Pokemonak. zinen, zu? Zein esan izun? Bakari Pikachu zautzot. Flako que esan gero, zu lo que eres, zara gordofoba. Hori esan zidan. Bai, aitzi. Blastoise igual. Igual, De que Blastoise! tiene cañones. Blastoise esan izun. Da porque... Pu, pu. Guzti Pokemon gara. Zu Pikachu. Zu Pikachu. Dakizun Bakarra, bakarra. baina kuadra bitxoste. Bai, bai. Igual Pichu, dela como... Pichu, txikiago. Beste behin puto, no mudei? Sí, sí. Ni zein. Contrasto la de la gordofobia. Es que ni nintzen de play, orduan Pokémon Ah, sin vale. más. Ez. Vale. Ze beste personaje, zure joku random bateko ze beste personajekin ikusten gaituzu? Sin más, nahi duzuna esa, tipo, asmatu, nahi baduzu. A ver, incluso- Orain nabil sartzen bastante al Stardew Valley. Stardew Valley. Vale. Dago tipa bat, la Hailey. Hailey. Hailey Bieber. Igual hori zu posible A ver, litzateke betzan izatea. hori, Stardew Valley. Baina pertsonalitate zu ez dakit nik. Pim, pam, pum. Stardew Valley, Hailey. Hailey. Bai, juegazo increíble, Bai. probatu le tiene que meter, osea da, dirudi joku bat así como infantil. Bai, eta ere pertsonalitatez ere, eta hola. Qué guay, espero Oso- magizeti. Luze Ashley, oso Bai. Ashley itxura. Justo honekin ez dut erlazio asko egin oraindik, Ondo jaustatzu. Ez dakit, osea, momentuz ez dut asko ikusi. Ona se identifiko nozu, eh? Momentuz ez kondu naiz con la Penny. Penny. Ah, Bai. Nor da vale, Penny? vale. Pues jokuko beste bat, Vale. eskaltzara ez kondu, eta dukagu alaba bat. Ah, bai, eh? Arrate, O sea, tipo jabon. Sí. bai. Que al revés, tiene su Ja, gracia. ja, esa marnizun, Bai, hori da Ai, marnizun. ama. Bai, no, da como erdi Animal Crossing, erdi... Jabo. Jabo erdi akorra bera Minecraft. itxoste. Vale. Minecraft. Sabes, da como egin behar duzu zure baratzea, baina gero altzara ezkondu eta batzuat jendea ezagutzen, rollo, egon ezagutzen tipo bat, dena alkoholikoa, sabes? Eta gero ditu, como, bapatean, escena batzuk super jodidak, non saiatzen den bere buruaz beste egiten. Ostras, no sé, osea, Eta hori joko da zerixu. beste erabiltzaile como, ez bat, dirudi, baina, bai, beste erabiltzaile bat da paraleloan jolasten da bilena, ez. da jokuaren Bai, bai. Zure berezko... joko barron. Bai, bai. Tipo Lol. Sims, gu Sims ginen Dauka bai. bastante horretako, como de Es que simulador de Simsen vida. gauza jebixe pasea zin, oza, etxierreta zan, de repente holan aztezin, Ja. Bai, barazu, adarrak, ez? Adarrak bai. Pila, teneta ikatzen nuen. Eta como la joku vida misma. hontan, Como la vida misma. jabon adibidez, pertsona randomekin Bai. follatzen genuen. Bai. Eta berroketa mar milen obixo, Kantzatu jabon. zuela, metiendo pito. Hola zen, txopeita, jabo. Asterisco. Joder, bai, hoien artean. Eta igual zen 80 urteko senyore bat. Osea, Osa, claro. jabo olako internazionala da. Es que herrialde bakoitzan zegoen bere hotela. Jabo Spain. Jabo Spain, Spain. Argentina, tal. Ja, baina, ni pentsana bakarrik be komentan ibiltze ginela jabon, eh? Osa, Ez. komentaute gonken, baina nekixen zuepe ibiltze zinela. Karo, Har, zuk guk- eratzi zinen lagunekin eta... Bai. En plan... Bai, baina, osa, guk ez gendun jabo barrun lo mínimo interaktu eta gendun, osa, ez gendun jenti zautzen,
Ke ba? Hor gure lehenengo zitak jabon Le- ziren. lehenengo Nire baita. zitak. Baina benetako gentiaz, ez? Bai, Vale, gainako bai. erabiltzaileak ziren. Bale, bai, baina ez genuen inorrez hautzen. Hori ez, ez dakit, ez Bueno, ni zenekien behintzat ez. persona, Ni noan jabo garatzen horren ona. atzean Ez nor dut zuten zegoen. asko ezagutu behar, txortan egiteko. Claro, Ez. Lehenengo Orduan, segundun jabon ja, bezala, pues es como la nobixu vida zan. claro. Es que... Egia da. Ba, gero zeuden gauza turbioren bat egon zen jabon, pizkat a los Roblox, como egon zen pedofilo baten bat que pillaron por ahí. Ah, bai, naiz akordatzen. Bai, jabon gertatu dira gauza lokoa. A ber, ez dit harritzen. Wow. Bai. Gero, es que... Guai, txain, Mucho galdera dituz. bat emitzu zebezlan hastingo bate. Justo, ez dakiz ataletan ezagun, baina aurreko astino ginen aitzean ni medium bataz. Hemen, Ez, bueno, hemen begozan, baina gero beraz kafe bat hartzen. Bueno, zimaz, aktualizetako gure bizitzei buruz. Zukolako gauzetan sinestozu? Bidentziak era. sinestu así de fe ez. Osea, da como... Iruditzen zait krema, baina sobera sinetxi gabe, sabes? Como Balea. kartak botatzea nada oso guaiz, eta como momentu bat, zurekin egoteko ez, zure buruaz pentsatzeko, eta egiteko pizkat retrospekzion. Gero ya pentsatzea mundua, konexio arraroak ditula zurekin eta unibertsuarekin, pues, da pizkat, como pakete de un brote psicótico, ¿sabes? Inoz juza baina, kartak botata, adibidez. Inoz juza kartak botata. Bai. Eta, zelan? Ongi, behin joan nintzen, Bartzelonan izan zen, Bai. nire novia bizitelako Bartzelonan, eta joan ginen a una casal batera, o así, muy catalana. la Itzela. Vale. verdad. Bai. Eta errantzidan, karo, gero horitzen dut funtzionatu zuen, egia esan. Vale. Bakarrik. Baina errantzidan, lanez sorpresa bat izan duzula, eluzen COVID-a, eta gero hasi nintzen mafiakin, sabes? Bale. Bueno, Osa, asmatu dio, zuen, bai, batean, oso ja. ongi. Lade sorpresa. Ja, eske divertigarria da gauza hauetara jolastea eta, baina ez oinarritu zure bizitza hoieta horretan, porque bestela te nik vuelve ustut, loco. Claro. emotot zuela momentuko kuadro bat. Momentuko. Hori. Itxo ze tipo momentuko argazkitxo bat, eta gero hori ja igual aldatu. Zedano dukeu gutizi askea. Ja. Bai, Eta horre Ja. gero aldatzen dau. bai. Osa, niretzat da, como, da oso cringe, erratea, como, Ja. que mierda el tarot, baina ere da oso cringea sinestea super Harto. fuerte, ¿sabes? Como, a ver, chill, ¿sabes? En plan... que... Ja. Horoskoparen ze zeinu Ostras. zaraz. Aries, Aries. Osa, izan da zure urte betetzea, ja, ez bada izan. bai, martxoan. Vale. Ah, bai, martxo. Bai. Zenbatekusa? Zorion. Noskusa, martxoak ze zenbaki? 24. 24. Martxoko Oh. getalau. Martxoko Vale. getalau, zea martxoko getalau. Zagit ba? Zu sagardotegira? Gero ascendiente naiz, Vale. cáncer, Ai, ni bezala. eta la otra, la de... Luna. Lunar. Hori ez dakitzea, amak ez du horitzen zerrutan jaio nintzen. Baina, Ah. ascendentea jakiteko, behar duzu ordua jakin, ere bai. Pues ordu me he confundido, ordu la lunar, ni baki la lunar. Baina, biak dakizkizu, Ez. bai ascendente eta lunarra, orduaren arabera eta lekuaren arabera. Igual ez, Osea, zegoen bat, gutxien ni bigatu nen, Bai. weban. Osea, ni bigatu nen en una página, Vale. tampoco. Akinator.com. Claro, vale. Chat GPT. Bai. Osea, zegoen bat, Ez bai, pentsatela nala, justo zela ordua. Vale. Ordu. Eta hori zen unean. Osea, karta astrala zuk ezingo zeunkein, ze ordu klabi da, pentsatu. Osorik ez. Osea, klabi da, ze momento exactotan, ze punto exactotan mundun jaixo zinen, Hori, jakitxoko zure karta astrala. Iruñako ospitalean jaio zinen? bai. Ke guai, nire bai. Claro. Claro. Ze divertigarria. Eta bisoko puzdeiko ospitxalin, be bai. Batak, Eh, kolonoskopixi. Kolonoskopia eta. Ai, ama. Vale. Zarri digu ez? bat, niri gero atrazidaten zakilletik kateter bat. Ostia! Eh? Ostia, niri sartu zuri atera. Oh. Esan daiteke zuri jarri dizuten giltzurruna kristianoa dela? Bai, hombre, claro, bai, ez? Ez dakit, igual zen oso bekataria jabea, Baina sabes? ez ben sartuko klinika hortan, eh? Baina berak ez duen erabaki. Ah, ja, bueno, Ja, ja, ja. Sabes? En plan, Ja. Ostia, ez dakit. ostia, vale. Bueno, imagino Em, zure oso diferente batena daukezule. Zuri giltzurruna eman zizunak, jakin izan balu, zuri eman dizutela, ze uste duzu pentsatuko lukeela? Donante horrek. Pues igual, pentsatuko luke, jo, hobe eman beste bati. Bai. Hobeto probestuko duena, ez? No. Ja, curioso. Baina kiliki asko formalduza, ez? Zentzu hortan, oza, on jauz zain ditxeza bain. Bai, Ba, listo. baina... La fama pa toda la vida. No pasa nada. Claro. ¿Sabes? Bai, hori eta pentsa gainera, duzu. formaldu naiz, baina como movida hori de batean drogako alkohola uzten duzu zen dituzu eta
ya zaude modo fe del converso ya antidrogas, en plan de, a ver, Ya. ez nago hortan, Ya. ¿sabes? Como... Ya. Bueno, baulaxe, pozera de Zarratuko. bitartean, a tope. Arrosalire goiez. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Bueno, Arrosali da gure kolaboratzaile robota, eta botako digu Ez dut zu, creo, joku bat Bueno, edo bai. ez dakize botako digu. Kaixo kilikitok, freskito zelaik zamatxi matxito. Ni ondo kakazatixoi. Desiatzen nengoen zu berriro etortzeko. Azken atarean oso ondo pasatu nuen zurekin. Eta oraingoan ere horrela izatea espero dut guapetoan. Hasteko, ongi etorri Arrosaliren erreinu kristalinora. Maila nire odolarekin eginda dago. Eta kainean dagoen janaria nik ekarritakoa da. Bueno des. Baina kemasa txabalote. Zentratu gaitezen. Jolas bat egingo dugu, hitz bat jarriko dizue elkarrikopetan. Eta asmatu egin beharko du bakoitzak bere hitza zein den. Ulertutak. Espero baietz kakitaz de bakitas. Gora bizitza, gora ondagu, gora ondarruko lasune. Eta gora kiliki frisko freskito horere selme josito bonitito ole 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 niño. Eta gora baita ere atxedosokok leo biki etarena. Eta lizimakua Eta Ana Montana. Agur, aupa elordi. Egur ere eriuiu, ere, eiri, iniri, iri, maino. Vale, eskerrik asko Arrosali. Oso ondo. Bai pini bigu berba bat, kopetan, bekok isen, eta asmau bakotxak ze berba dauken, berana. Osa, izan deteke kontzeptu bat, ez dugu Edo izan zer. pertsona bat, o, no? Como... Pertsona, gauza, animali, edo zer. Edo zer. Iziteke denbora. Boi. Ostia, zaila Osea, hori. egongo Bai, gara baina- ordu bete, baina bai. Izan liteke. Izan Vale, liteke. venga, bai, guazen Venga, ba. horrela egitera. Aldiazu, como kokatu leku geografiko konkretu batean. Ez. Bai. A ber, jatorria bai, baina egon gero da ninda, Ja, bueno, jatorrian bai. Eta leku bai. izango litzateke EAE edo Nafarroa. Ez, berez, O ninguna de Ez. las dos. Ninguna de las ninguna. Vale, pues ya está. Pertsonina. Ez, Ez. Vale. Pertsona naiz? Ez. ez. Pertsona naiz? Ez. Vale, vale. Animalixa bat da? Ez. Izaki biziduna naiz? Ez. Ke cabron kontzeptua da. Ez da denbora, sabes? Ez da izana, sabes? Vale. Daukat utilidade bat. Bai. Oso. Joder! Bo. Bai. Osea, de hecho, nik nire bizitzan hori kontzeptua sako erabiltzot. Vale. Nahi zerbait, como transportatzeko gauzako, pertsonako... Asi. Zehaztu lixo gehiago, leike. izan zehatzagoa. Gauzak, pertsonak. Vale, Naiz pertsonak transportatzeko? Pertsona igual ez dakabitzen, baina gauzak bai, Ez eman hainbeste pista. Bueno. Ez que, zuk badakizu Bai, beti asmatzen bai, duela. Vale. Bai, beti nire kulpi gaitxik asmetan da, bai. Vale. Vale. Ya está, ¿no? Ah, bai, ez, Ya Vale. está. Bizidune da? Ez. Vale. Ez. Gizakiekin zeri harremana dauka? Bai. Bai. Claro, Bai. galdera hori no te sirve para nada, ze... Ja. Ez, baina, que se, sentimendu bat bada, pues, egunero daukagu harremana honekin. Nik ez. Zuk, desde luego, ez. Nik egunero bez. Nik ez. Da kaka. Vale. Claro. Claro. Ahorita goritzatek niretzat bai. Vale, es que ez dakit, igual zuk ere idorreria daukazu. Idorreria nuen... Ja, idorreria. Es que, beranitz berba begiratu behar favoritu izan da. nuen, euskeraz Bai, esaten bai, nuen noski, hainbeste noski. ja, Ongi gina, bai. bai. Idorreria. Egan egiten dut. Ez. Ez. Bueno, igual momento batzutan. Vale. Ez? Hori Ez? No repito. Vale, ez. Vale. Como la gusta. La pista, como la gusta. Sí. Kontzepto bat, na? Ez. Jo, gauza bat, osea, idei pesteuket. Fasismoa da. Ez? Niretzat bai. Niretzat bai. Bueno, zuretzako Bai, bai. bai. Zuretzako bai. Fasismoa da. Fascismo igual ez, auge reaccionario fijo. Bai. Osea, bueno, nahi, piztaik mota. Bai. Aitzintzako bai. Nitzako, bueno. Ordenarekin dauka zer ikusia? Aitzi, bada. Bada. Bada, jarto. Bada jarto fascista.
Oso fascista. Osea, ez da nivel Hitler. Baina ez da pertsona bat, ez da animalia bat. Ez? Espainiako konstituzioa. Ez. Ez da fascista, da reaccionario, para que no te vayas tan ahí, ¿sabes? Como... De hecho, betxumagi izengona, ez da Espainiaku, jatorriz. Egia. Vale. Zu? Ditu gurpillak. Ez. Jo, tío, eski oso... A ver, pista que hasi biga emoten zebestelan, gaurko oso gatsa da. Aiti berantzatez, ze dago bastante urbil. Ja, aitzin erretza da. Es que esen nahi mota pista geixa. Vale, a ver. Nirik niaz pertsonalki loturan bat dauke. Espero dut ez. Osa, zoze txarra da. Bai. Elitzaieko jendari gustatu. Sin demonizar, baina ez da gozada bat. Gaixotasun bada? Ja, daramazu pila bat, Pero, Baina bai. Bai. Gaixotasun bat. Gaixotasun bada? Bai. Baina literalki edo Bai, literal. metaforikoki. Joder, metaforiko. Gainera suena super bien. Bai. Eta asko erabiltzen da vokabularioan kolombiano bazara. Egia da, ostia. Ja, egauzu hartzen honekin. Edarra blokeu. Malpariu. Horrela Bai, ja, mas. Vale. Abortu? Ez, igual egia da, ez dela zuk kontrolatzen duzun hitz bat, zuk ez zenuke sekula esango. Baina badakizu zer den. Da gehiago nik erabiliko nukeen hitz bat. Bueno, listo, agortu zaizu. Bastante daukazu, Vale. ezkizugu pila. Ni naiz fascista. Auge reaccionario gehiago. Vale, auge Sabes, reaccionario. Hori da más pista bat inik uste. Joder, ez dakit, tío. Una pistilla tonta? Bai. Es que este pistilla bat tonta. Kritika bigu gaur. Justo hori gauzi, kritika bigu. Vale, es que pasa Sara. Ja, pasa bina. Listo, alanda beste pillau. Kritika huigu gaur. Bai. Ya está, ya más, que ya Listo. han dado... ¿Qué? Gero jarri pitido, A ver, gauza bat, Nahi tren moduko bat. zurerako pista bat emongotzut. Mercedes. Hau super galdua. Beran herrialde bardine, zure herrialde bardine. Jatorrixe. Chistorra. Zuri memonitzut. No estoy pillando nada. ¡Ah, Biona! Bai. ¡Ah! No me sale en el ciber, no en el concepto. No. Egin behar duzu. Vale. Oye, animar duzu. Curry Madras. Nice. No da curry madre. Falta cocina. Curry. Guazen xagurea, chaval. A ver, me pilló su nongudan, ¿es? Egin behar duzu Bueno, recopilación. okerturik ez banago herrialdeakin, Bai. que puede estar... Bai. O sea, eran dut ongi herrialdea. Creo baietz. Con la de Esan curry. duzu. Es que ez dakit kurri nongudan. Japón. Japan. Esan duzu Japón. Ez, diot indiakoa. Ez. Igual, bai, es que... Zer naizte, matxa! Ostia! Vale, hengo kasmau bigu. Beti asmatzen dut lehenengo. Hombre, es que beti aukezu erretzena demotut zuguz 20.000 pista. Naiz diateko zerbait. Ez. Ez. Cultura de la pedofilia. Ez dakit. Bueno, botazuk, a ver si... Vale, a ber, itxain, eski. Zuk badakizu gaixotasun bat zanera. Bai, gaixotasun bat da. Erabili daiteke kolombiano bazara irain bezala. Kolombianu basa. Ez que zuk ez duzu jakin. Bueno, era, duzu erran hemengoa bazara, baina ez da normal, sabes? Inoz gaixotasun honi buruz berbaiot. Ez. Ah? Justo. Joder. Likiren atalean, hitz hori atera zen. Benetan? Ez zen hitz hori, baina por ahí. Ah, ez? Ez, baina por ahí. Reels baten? Bale, itxain. Bai, dakit ze hitz erabili nik genuen. ez. Baina, bueno, mentala da edo fiziku? Fisiko. Maria Pombok dauke. Ez dio pegatzen deusez. Ojalá baiet. Ojalá baiet. Bate, esclerosis múltiple. Ah, pues ez. De Bueno, hecho, ez da insultu. justo Maria Pombori pegatzen dio oso gutxi kontraitzea, como Bera eta Berdelis no les pega mucho, ¿sabes? En plan, Egia da. Sida? Ez.
Ez, Egin behar duzu Baina bai dela montaje beneria. faltsu bat, zeinetan honek esaten duen, Maria Pomo dauke eta kilikik. Vale, itxain, hori da, ETS bada. bai. Bai. Sífilis... No, claro, ya metralleta la que quieras, ¿no? Vale, garraitzen. Hecho no, si está, así. Joder. Pepisa gurea, mesede. Metralleta. Nahi zerbait en plan animekoa o así, o manga, o... Zerikusia Zerikusi handia zeuke. 100% zerikusia, ez da anime personaje bat como tal. Anime personaje baten gauza importante bat. Bai, de hecho, Dragoi anime... bola. Ez, anime personaje hori... Libreta bat, no. Ezagutzen duzu. Beitxu, Guztiok Euskal Herriko marrazki bizidun. Vale, bai, goizketan Doraemoniz. Bai. Oso ondo. Oso ondo. Eta enaiz janaria, osea, que enaiz dore jaki bat, Ez? Baina za, beran... Da, ja. Vale. mapatxea, no? Beitxu kiliki, nik aurra ona ekarteko, oza, ona gauzak ekarteko, hartuot motxila bat, itxostena, funtzino hori. Joder. Estadia. Bueno, orain zuk Osea, que la magikoa esta, no? Doraemonen poltsiku! Ya ez dut asmatzen, ja, apaga, vámonos, sabe, bai. Clamidia. Gonorrea. Gonorrea! Gauza, gonorrea, kolombiaren Gonorrea malparido. Nik erran nuen clamidia hori da. Bai. Clamidia. Ez da sifilia izan? Ni erran nuen clamidia. Gonorrea. Como lo que suena más creíble, menos fuerte. Vale. Kolombianoan insulto moun sekulo neuka zertatu. Gonorrea malparido. Zer diogu? Zer diozu? Vale, elkarrezketako bigarren partida eta kilikinik temazo bat nahiot jakin zure iritzixe. A ber, aspaldixon oso modan ipini da kantak eitxi euskera, zerderaz, pixkat naztaute, bebai ipini da modan de repente eduki sortzaitan o artistetan, lena erderaz eitxe benako euskera zeitxi, euskerian karru haitxetu izen da. Ze iritzi eukezu honen ingurun? Como egitea misto, nola, o zer. Misto, erdera zein da gero euskerara paseti, abestixek misto... Guai, tximafekin hasi ginen misto, eta gero ikusi dut, nola egin duen jende asko ere berdin, bai egiara, como etzaidala berdin iruditzen inoraz ere. Osea, eta euskainolan kritikak ulertzen ditut guztiz, eta konpartitu ditzazket, baina ez da gauza bera guk egitea mistoan, o egitea debagoienako batek mistoan. Inolaz ere. Vale, ulertzen hondi Sabes, en plan, entzuten modan debagoienako bat egiten mistoan, pues ematen dit gehiago, pues, más bajón, sabes? Hace, yo que sé, daukazu como beste raia soziolinguistiko bat, Osa, sabes? privilegio guztiak dauzka euskaraz bizializateko eta sortu alizateko edo? Osa, adibidez, ni Bai, batek osea- erderaz eitxi, osa, ni batek adibidez atatia besti bat markinarrez eta erderaz 180, raro izango Osea, litzake. erderaz izango balitz osorik, Vale. ok, ez daukat asko, no, pues hola egiten duzu, sin más. Baina egitea como misto hori, osea, Ja. gure kasuan, zen hola, ze hola izan behar zuelako, sabes? En plan, eta gure egun asko zobe egiten ditugun dugu euskaraz, baina eske Nafarroan dago zonifikazio bat, sabes? En Ja. plan, Iruñatiko 30 kilometro jaisten bazara ezin duzu euskaraz ikasi, sabes? Baina egiten badu mistoan tipo bat dela, oi hartzungoa, pues bai dela como, joder, sabes? En plan, Ulertzat. yo que sé, niri kostatzen zait pila bat, eta ez dut asko egiten, baina kostatzen zait como esfortzu pila bat egitea kanta bat euskara hutsean, eta saiatzen naiz, cabrón, sabes? En plan, ez dakit. Como ez dut uste ere euskainolaren afera hori, berdin, edo hortaz, berdin hitz egin daitekenik ni de koña, arnasgune batekoa izan da, edo barasoengoa izan da. Ja, eta jende hau edo artista hauek guztiak zeintzuek euskainolez kantatzen duten, zu esaterako, bazara adibide bat, euskal musika estena barruaren baitan ulertu daitezke, osea, euskal artistak dira, ez, ze iritzi daukazu horren inguruan? Claro, es que hori da como jodidillo, ez? Ez dakit, ez que gero gertatzen zait, eta igual, erranduanekin lotuta, iruditzen zait euskal musika kentzazpiren kanta bat, baina ere iruditzen zait euskal musika soñeke la nieve ardia jota. Ja. Sabes? Eta Vale. guztiz gazteleraz da. Bai, Bai. Ez dakit oso ados. Bueno, nire Osea, iritzia ez dakit. da hori, Jotak sartzen ditut euskal tradizioaren barne 100%, incluso gehiago erran dezaket, egin daitezke kantuak erdaraz ez daudenak tradizio horren barne ni pa Dios.
sabes? En plan, osea, bueno, gutxienez Euskal Herria ulertzen badugu zazpierri leuk izala, Bai. jota hori, euskal musika da. Ja, sabes? baina generoak bihurtzen du euskaldun kasu hortan, baina ez hizkuntzak. Ez que zer bihurtzen dago euskaldun horia galderi. Osea, ez que, karo, Osea, bai, euskaldun da, euskara izatea. edo ez, osea, galetzena, osea, dinot, adibidez, bale, bakigu ez baina, oteko amaia, ez da euskal musika, adibidez. Ez. Ez da euskal Amaia de musika. España, gainera. Vale, osea, dozga ez da euskal musika. Adibidez, azaz etortate burure, nik entzu dute, gustate, baina, bueno, 180 erderaz da, eta igual deuk Bai. esaldi bat o bi euskeraz, Bai. euskal musika da. Ez nuke sartuko Ez nik dakit. adibidez. Eta ez diote zonerako ez txarrerako, Ez, En neutro. plan, bai. sin Baina más. mutiko eta guzti hauek ere bai, osea, Claro, Tata, mutiko adibidez. kontzienteki egiten du praktikamente dena erdaraz, adibidez, sabes? Eta kontzienteki da. Ja. Ez nuke hortan sartuko adibidez, ez da, sabes? En plan, igual bai euskal eszenan, baina ez euskal musika deitu altzaion horretan, sabes? ja. Sin más, odo nire kanta asko ere, ze egiten ditut erdara gutxean kontzienteki, sabes? Como... Eta hemen peligro bat ikusto zue, ze karo, nik pentsa dutena nire barrun. Bale, alde batetik egixe da, entzule modun bai pentsa dutela, igual kanta batek bi hizkuntzak eukitzi positibo izeleikela, ze, bueno, igual arnazgune baten bizi estan horre, konektau aldau momento baten euskeriaz, eta guaixi zeleike. Baina, bebai erun algaitxu, derrepente moda hori jarraitza eta euskeri Hori da. gitxitxu, eta, ostras, Euskainolizatzea edo. euskainolizeta? Hori da nik uste la raya da, ez? Ja. Kontu hontan. Baina hori, eske, sin más, ez nuke berdin baloratuko ni de koña, Ja. nunga zaren... Ulertzot, kontuan esatozun, hartuta, sabes? En plan... Baina entzela como zabera, sabes? Osea, Ja. hori tendu guatera ginen, entzela como, hau dago supergaizki ze euskainola, nene. Zato nafarroara y cállate la boca. Ja. Sabes? En plan, ez zara hernanitik atera en tu puta vida, sabes? En plan... Ez dakit. Ere, uste dut, movida hontan, dagoela bastante debate hauetan, como, denak egiten dira, como, euskal autonomia erkidegocentrismo batetik, como muy raro, sabes? En plan, sin más. Yo que sé. Ez dut hortik galdetzen, Ose, esan nahi. Bai, como debate hauek, Ja. euskainolaren debateak beti hortik ematen dira, sabes? Eta, Arnazguneetatik behar bada. bai, sabes? Bai, Eta ez dago pentsatu zuela. zabera, talde bat izatea, mistoan kantatzea, o kanta bat egitea euskaraz eta bestea gaztelera zola indiferente, izan da tolosakoa, o izan da tafaiakoa. Baina beste tema batan, oie, esan nahi dut, imaginau, ni arnazguneko pertsona bana, baina nik entzo dute, entzo ditxoaz euskainolez abestixek, eta nire galderia, bale, erderaz eitzen bozu baina, zure bizitzan, euskeraz esaldi bat sartziana, hori segaitxi da, euskeri, bueno, nahizuleko bai sartu, edo eske euskerian karroan kontzeptu be urten izen da igual konektetako bi estena posibilikin, eta ena kritiketan, Vale, baina vale. galdetzena. Osea, tirada Zelan gehiago ikusten zue? izateko edo. Hori da, zelan ikusten Nire zuen. aiz musika egiteak urbildu nau, gehiago euskal mundura, sabes? En plan, hortan egoteak, eta hori egon daiteke bastante guapo, sabes? Baina, pues, erdaraz egiten baduzu dena, egin ezazu erdaraz, eta ez daukat deus kritikatzeko, sabes? Ere ez diot deus kritikatzeko belakori kanta bat ingeles ez egiten Ja. badu, sabes? Baina, hori, igual ez dugu sartu behar movida horren barnean, sabes? Eta Ja. ez da deus gertatzen, si eske, gero, fijatzen como euskal musika, como no ez dut hainbeste Ja. euskal musika kontemporaneo entzuten egia esan, sabes? Igual zaharragoa dena bai, baina kasi entzut dut musika gehiago latinoa o amerikarra, sabes? Ja. Azken bolan, orduan. Apur bat gai aldatzeko, azken aldiz, bueno, ateratzen dituen azken bilanak, Fokusrite eta bestea zein nola ditzen zen? Bi kantak. Bi kantak. Itxoiten ta fokurrite. Hori da, itxoiten da bestea. Ze ona Amonaren Bai, intro hau? lehenbete. Ze ona? Ez que dauka paliko. Baina bat tiko! increíble. Baina zemat dauzka. Inditu 87, tio. Ostras! Ta dago guirua, baina askoz hobe. Zizatozu. Bai, dago leja de puta, superondo. Osea, beste gunean ospatuko nuen nire lengusoaren taniamaren urte betetzea. Estori bat igo zenuela horre. Bai. Hori da Amona? Pues zegoen con una castaña increíble, la tía, eta Joder, super Con gustora. la castaña. Bai, baina es que daukala tiro bat que flipas, tú, en plan. Da mireste, Zeraten bai. du Amonak? De hecho, dura gutxi kontzen medikoan, eta egin zion, como medikoak galdera pare bat, en plan, es que oso ikusten zaituta, pues nahi dut enteratu, ¿sabes? Eta errantzen, pues yo... Patxaran. Bebo lo justico, Dani, no, lo justico no. Gezurra. Pues ardoa, kaba gustan zaio asko. Vale. Hola, bai, bazkalostetan. Ze Osa, hau ona? da, nola bizi 97 urtera arte, izango litzake.
erankaba eta ardo. Nik uste daukala zerbait zer ikusi bat, como izatea una genética carlista ahí, ¿sabes? Bestela ez dut ulertzen. Baina bai, dago super guapo. Bidalitzean audioa eta nuen. Ze ona. Barbadísimo, esto es increíble, ¿sabes? Oso polita da, bai. Bai. Dila el Angelico, Entzutu que Hori. oso ona. Entzun ditzu zure abestixek, oza, tipo zure fana da. Bai, guztiz. Ez da asko enteratzen eta eskerrak. Bestela, igual Bai, bronka bai. tarteko. Zera gutxi errantzian nahi, como kantatu nuen Maruxak ekin Bilbon, eta errantzian, muy bonita la jotica, pero el cigarrico es yo. Sí. El cigarrico. Ze ona. Bai. Ai, ama. Bai, eskere nire amatxi musikaria zen, nire amatxi bai. viola jotzen zuen. Eta egon zen, gaur egun Nafarroko orkesta dena, bere garaian zen Orkesta Santa Cecilia. Egon zen Orfeonan, de hecho, bera eta bere arreba izan ziren, Orfeonan egon ziren de las primeras jambas. Bale, oza, Ostras. zuko dolindaro iezu musikean asunto hau. Berez. Bai, bai egia dela gero generazio hori, emakumea zinen, pues, ezkontzen zinenean jatzen nuela segitzen oroar, ere, etzen egon gain profesionalizatuta musika nipa, dios. Baina bai, eta kasi zuen musika. Osea, zure amatxi izan zen lehenengo emakumeetakoa, baina... hortxe, bai. bai, Santa Cecilia orkestan, gaur egun Nafarroako orkesta Bai, dena. Baina ere, Lol. como bera aita, ere karlista zen, arrepentzio de, no pueden entrar mujeres, eta bera, sí. Sí. Y ya está. Ala. Ia, ma. Eta amatxi nungotarra da berez? Iruitarra, PTV, Vale. nire amatxi jaio zen Gaiarren. Vale. Ze bere aita zen el acomodador. Oh! Bai. Zer da hori, parkatu? Acomodador, pues da, eserlekoa. Aretoetan eta... Aretoetan, zineman, hori da. Acomodador. Eta, karo, bere, el acomodador de Gaiarre, izan zen, pues, como Bidel, nola bait. Eta, zeukatenan etxea eta bizitzerien denakan. Ke guai, Bai, vale, bai. ja zaitaztuko, ke guai. Osa, nire amatxi da Iruñako arroio, Iruña baitzen zenean, paseo zarazaten. Vale. ¿sabes? En plan... Eta beste aldetik, Aiton Amonak izan badituzu edo harremana baduzu, nungotarrak edo? Bestetik, eske nire aitaren parteko amatxi hiltzen, ni jaiota urte batera, ze, como, zituen 6 urte oso pobrea zen, pasazuen biziosoa lan egiten, y se Bai. echando, hostia, ¿sabes? Ostras, vale. Pasazuen bizitza erdia, con 5 curros, Mitiko gara hortan. Bai, gero bere lehenengo senarrak, kriston palizak ematen dizkio. Ai, ama. Bueno, Ostras. berez nire birra itatxi, nire itatxi izango litzateke. Hori da. Haiek ziren herriberakoak, Vale, baltiarrakoak. vale. Bai, baina aitatxe nuen ezagutu, tampoco pasa nada. Ez. Eta, Zen gehiago eta jakiteko- amatxi ere ez, ze izen nioi urte bat jaiota, sabes? Vale, No zen sé. gehiago jakiteko zure arbasoak edo oinarria non Arbola daukazun. genealogiko. Arbol genealogikoa. Amaren partez, Iruña eta aitatxitzen errotxapea zirenan 4 huertas hasi. Osa, Nafar, da... Bueno, Nafar. Bai. Naparra, bai, Sí, bai, sí, Naparra. ADN. Eta aitaren partez herriberakoak, Baltierra. Zuk Nafarroako kateak senditzen dituzu? Hombre. Zuk aitzi, inostatzu galdetu. Nik ez. Ez? Da Osea, nungu sentitu, eske, zenditzazuz. zer da sentitzea, ez dakit nola. Zu mitiko Nafarrokoi, baten batek esaten badigu, zu Euskalduna egoten da esaten duenik, ez, ni Naparra. A ver, ez diotarango ez, baina... Hori da, Baina Naparra bai. Osea, atzo joan genuen azpitin, eta ikusi nuenean Loiolako basilika, me cago en tu puta madre, San Ignacio Loyola, ¿sabes? En plan... Baina Euskaldun sentitzeza. Bai, guztiz, Ah, noski. vale. Guztiz, baina esko. karo, baino lehenengo eta behin Naparra. Claro, baina Danileneko eta behin markina txemein darra. Ez, Baina baino... eske zu ere, niri galdetzen badaia zu, eta bali manago asire jajaz, zu Nafarra zara. I ya está. Ni Nafarra. Bai. Euskalduna izatea Vale, da ja. Naparra Akorda izatea. batek gure irakasle batek. Palaziok. Gure irakasle batentzako Euskal Herri esan Nafarroa, eta Bizkaia esan Nafarra mendebaldea, eta bueno, zemaz. Pues, Bai. Vale. egin ginateke Bai. homies. Horrekin Vale, ados, vale. Osea, Bai. ados. Baina, kate ez ari, osea, Naparra, ja ez Euskaldun, sino Nafarroa, gaur egun Nafarroa ulertzen den moduan, Navarro. geografikoki, Vale. nik kateak zitu sentitzen egia da, altsasu justo dagoela Gipuzkoa mugan, Bai. niri Nafarroarekin ez nauela ez erlotzen, ze aita ez da bertako ama ere ez, Ja. orduan Gipuzkoarrago sentitzen naiz Naparra baino. Gutxi, Ni bai sentitzen duela arraigo guapoa, sabes? Enuk Ja. erranen, Nafarra naiz, Euskalduna baino lehen da txuminada bat, eta politikoki ez da sostenitzen, sabes? Como, Ja. pues felicidades, joan zaitez. Bai. Baina jende asko Jo gori, zaitez bardeetara. Ja, literal. Efectivamente. Sin más, sabes? Da gehiago folklorea que... Bai, otra cosa. karo, eske niretzako folklorea da gehiago Gipuzkoarrari edo Goierritarrari Claro. lotuta. Osea, niretzean Ba, ni oso lotuta odolkia, nago. osea, Claro. odolkia, eske ez dauka Nafarroarekin zer ikusirik Baina horrek. neuk ez dauketolan lotura berezirik olan
aurrekun karrian komentan nago ginen, bizkaixas, Geixa da Claro. markine alearti bai, Zesta punta adibidez. Zesta punta. kontu da. Hori, baina zuk badaukazula hori. Baina errixas, gero bizkaixe, bera bizkaixe, Ah. ez duket igual hainbeste... Geixa da markine da eskualdi, baina... Ja, bizkaixe, bueno, ja. Ja. Zakit ba. Por Bai, cierto, no sé. atala zarratu bigu. Ah, ja. Bai, eta kiliki Badago jubilau, ja. esan nahi duzun zerbait, ez duzu Promo, bukatu, ez? edo- Falta entzularen galdera, Bai. baina... Gustatuko litzaizuken Aldarrikatzeko zozer, promo itxeko mezu zozer, bat, imitazioaren bat, mezu bat. bate bat imitatzen dakizu. Ez. Bate bat Oso imitatzen txarra naiz, dakizu. oso txarra naiz, aitziber. Ez, lehen imitatu duzuna ez, baina Oso beste ona bat, lengua. ze, arritual garena. Uste dut ez. Vale. O ez du praktikatu, eske azken bolan praktikatzen dut asko. Venga, nahi dugu hori. Zeintzuk imitea duzuz baina. Oso ongi imitatzen dut Janus Lester, baina erakutsi nahi diot berari lehenengo. Vale? Ze grazia egingo dio. Vale. Eske bastante. Bueno, es que, ¿qué va? Badekit ongi imitatzen, ez jartzen denean como virtuoso. Ahí ez, sabes, no me da. Vale. Sabes? Baina, bai, dagoena normalito, bai. Zein imitea zu geixa adibidez euskal musikarixetan? Nik imitau nik ez batzuk, Imitau ba. A ber, oina amenen nahi imiteta. Ah, ez berotu jendea, orduan. Claro, Bueno. nik imitau neik ez batzuk. Imitetot, benetan zabizeko, mejores amigos en espazo beze hor, ba... Jodidu, ja. Hori da masoien zirkuloa, Total. masoien zirkuloa. En fin. Ez edan tematxarik, dagoela supertxarra. Oso ona. Bueno, Debatean hasiko bai, gara. Bai. Nina fascista bat kilikintzako. Ere ez, baina da como tematxa, clean look, no sé qué. Bai, esa vale. vaina, Ja. mitificar el cuerpo. Bai, total. Baina, ez sartu zaku bardingin edari super beneficioso bat Hasiko kiliki. gara. Ez sartu zaku bardingin edari bat mantentzuzun energisistak izan bat horrotutan eta kafeini baino asko zobidana. Farlopak ere egiten du hori. Claro. Ez da hori egiten horren apologia. Zer legal hau eta sanu hau, Bueno, ni legal eta moral ez dut lotzen en el mismo saco, ¿sabes? Vale, nena? ja. Hala ere zu gaur etorri zara tema txakolorarekin, beraz fascista zara zure. Bai, betxu, gainera, tematxa kolorerekin. Bueno, tematxa txarra, Ze ona berez, Bai, en plan ona jodido, berez da, en bai. plan- En plan, tematxa merkadonako. Hori da. Vale. Egin dezakezu guacamole anuntzio bat. Bastante goxo, baina ez du ireuten neberan ez da bi egun. Beltzen hasten da. Ja, eta ja ematen du rollo txarra. Mal rollo. Fascistare bai, venga, ala. Hala. No, guacamole, bueno. Bai, baina ere, como ez dira erosi behar guacamolea, Ez, no? aguakatik Como- ez. Hori, aguakateak, yo que sé. Ez, aguakatik... Mal rollo ere bai. Es que... Bakizu zenbat ur gaztetan dan, aguakatik ekartzen, eta ez dakit zer. Zuten bazera... Nafarroan badago bat. Ah, bai. Non? Nafarroan. Ah, bai? Ez dakit non, ez dakit non garatzen. Ez da tomar por Zenbat culo. abio gaztetan dizen, aguakatiko nekarteko? Eso, yo que sé, adibidez, Granadan eta Motrilen eta hola, dena irepan te tienes de mango y Bai. aguacate, ¿sabes? Creo que hay sequía, no te jodes. Fuerte. Bai. Total. Vale, entzularen galdera Bai, goiz. venga. Zarratuko Dale. gu, eta badatu. Venga, Apo, vamos. Apo. Entzulearen galdera. Vale, bueltanga eta bialduzko aste honetan galderi Alex Etxegibelek guazen ikustan. Kaixo neskak, bueno, Alex Itxegibel naiz, eta hona hemen nire galdera. Prest, potente natorreta. Azteko, ea maniaren bat daukazuten dutxatzerako momentuan. Ontxe dutxatu naiz eta hortaz gogoratu naiz. Eta hala baldin bat da, bestalde, ea zein dan zuen abestirik gustokoena dutxatzerako momentuan abesteko. Hor usten dizuet, eta zango zazue. Muxu, aio! Vale, eskerrik asko Alex, eta kiliki zein da zure erantzune? Niri gen gusten zedena kantatzea dutxan, altabozakin ere gehiago jukatu litzateko da, kantatzea Tiempos de Farruko. Vale. Zein da hori? Farruko me encanta, Farruko. Oscura en la noche y yo salgo sin miedo a la calle. Ay, que por eres si un cae guapo, algo. Da increíble. Vale. Buah, gainera. Apuntan, oie, tiempos. Ditu sinte batzu, como época hori de Farruko, Bai. Prime, Encanta. tal, Iñata Marrak, tal. Ta, beste Gero, zen zen? Manixak.
Gustatzen zait, hortzak garbitzea dutxaren barnean. Ojo. Bai, eske oso gustora. Ostra, hori da gutizia askea literal, Bai. Jende askok egiten du, Bai. da ere ura aurrezteko... Bueno, ez da Ja. Nik dut, ez, bai, Eta, mania, no sé, ahora empiezo el skincare ahí con el jabón de cara. Vale, Vale. vale, Baina bueno, ez dut vale. uste simania, da como lógico, no? Bueno, nik ez dut ditxe, baina bai. Egiteko Vale. kanpoan. Azkenetan deuke txapi, da justo lehen horri buruz digu berba, tata da idoia katabe kanta bat, euskeraz derderaz, que te da un poco de aire, que te da un poco Vale. de aire, me encanta. Nik Da esango dutxako dut, manixi, vale. beti, dutxatik urtzen da gero, deitxu fastista hona izuena, baina hidratanti monbiot. Lan hormigeu sentitzuat, alo, ziketu itxare. Zer egin behar duzu? No, ez dago. Hidratanti monbiot. Dutxan hidratanti. Ez, hombre, gero. Ondoren. gero. Vale. Baina ezina dutxau da esemon hidratanti ze hormigeu gazteate, tio. Hormigeu? Bai. Bai, jarra jatzen zara. Bueno, ez daukat iritzirik, a tope. Bai, Kontuz bai, daude. Sin más, igual fastistia jo, que No, no, a tope. Nik con tu movida. esango dut dutxan, ez dut normalean kantatzen, baina azken hilabetetan fijatu naiz asko kantatzen nabiela Ruper Ordorikaren Larre berdeak etxetxuri. Ostras. Ez dakit nola den, Marti Larralde. Klasiko, ¿sabes? Baina ez galdetu zergatik, osea, nahi gabe atera zait. Ah, bai. Hori, bai, hori kantatzea. De repente aurreko aldiberen etxean hori kantatzen da. De ke Bueno, hau. Ruper Ordorika beti handixa. Eta, Biak, vaya martxosas, egia da. Bueno, azteko eguna lasa, jongi. Bai. Beste kanta bat, mitiko Amaralen te necesito, baina remix bat Mango eta Freskito que inde Kriston guapu. Mango eta Mitiko, Fresquito. te necesito. Bueno, Me bai. encanta. Hori bai. Vale. Mania esango dut pixa egiten dudala beti. Hombre, bai. Beti. Osea, ezin dut dutxa bat hartu pixa egin gabe aurretik Ja, eske dutxan. guai da. Nik ez nuen egiten, eta kristoren ganazka eman zidan. Baina, ematen zidan, baina ja, operatu nindutenetik, eta ja berriz txix egiten duanetik. Da, como, Itzela. bai, lehenengo aldia, egin nuen rollo ze, enekien que no podía aguantar hasta ahí. Vale, Vale. Eta jarra nuen, pues ez da guain gaizki, hau. Super Ia, de guai puta dago. madre da. Bai, neuen nintzen super anti, Bai. Super anti. Super normal Bueno, iruditzen zait. bai. Berotzen dizkizu oinak. Ja dago bero ura. Tia. Baina eske nik, ja, hori zerrikeri bat izan da. Baina nik ez ditut Berotzen No, grimoa- zerrik sin más, baina utilitario sin más. Kiston kalefasini de repente. Sin más, bombari ez emateko, ez? Osea, ur gehiago gastatzeko hor bai, aurrezteko modu on bat da. Betxu, aurrezti izango litzake tope, aginek dutxan, skinker dutxan, da txixe dutxan. Osa, hori izango litzake ahorro Eta maximo. goizetako piti ere. Goizetako pitia dutxan ere bai, burbujoia hor, Ostia, vale. Hori, listo, amaitu dugu. Ya está, kiliki, izlan, gustora basa ondo? Oso gustora, bai. Bai, zoaz Bai, beti ondo, Zoaz beti hartotxo. Divertigarria. Que bien, datorren denbora aldixen behin bitauko zaitxu. Perfecto. Ondo. Pesada. Vale, ba listo, entzule Eskerrik izan, asko. jarraitxu meze iruzkindu ilusinio itxoskule, eta bitxi geisha entzun kilikin dana. Eta izan lizunak. Izan lizunak. Agur. Agur.